Ongi etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdimailako osasun larrialdiak ziklora. Ziklo honek osasun larrialdietako teknikari lanetan aritzeko gaituko zaitu honako egoera hauetan. Pazientea anbulantzia ez asistentzialetan eramaten ospitale konsultetara, errehabilitazio zentroetara. Pazientea osasun zentrora premiaz eramaten larrialdi individual edo kolektibo baten aurrean. Ospitaleratu aurreko ingurunean oinarrizko osasun laguntza eta laguntza psikologikoa emanez. Larrialdia koordinatzeko zentro bateko teleoperadorea. EASO Politeknikoan, irakaskuntza aktiboan eta lankidetzan oinarritzen den metodologia erabiltzen dugu, non ikaslea bihurtzen den protagonista. Metodologia hau honako hauetan oinarritzen da. Erronka bidezko lana, non ikasleak bere ikaskideekin batera taldean lan egin beharko duen planteatutako arazoei erantzuteko. Gaitasun teknikoak nahi zeharkakoak lantzea, hala nola autonomia, erantzukizuna, inplikazioa. Horrela trebatzen ditugu gure ikasleak enpresek eskatutako lanbide profilean. Gainera, kualifikazio handiko irakasle taldea dugu, sektoreko erreferentziazko enpresekin etengabeko harremanean dagoena, ikaslea maila teorikoan zein praktikoan prestatzeko. Ziklo honek laneskari handia du. Halaber, ikastetxean erdi mailako zein goi mailako beste osasun titulazio batzuk ikasteko aukera ere izango duzu. Pertsonei laguntzea gustatzen bazaizu, arduratsua bazara, ez beharrei erantzuteko gaitasuna baduzu eta taldean lan egiteko erraztasuna baduzu, hauxe da zure zikloa.